Ohiturari helduz Euskara Sailak berriz antolatu ditu Gabonetako lehiaketak. Herriko umeek Gabonetako artelanekin lanpeturik egon dira azken hilabeteotan zehar eta bistan dago emaitza bikaina izan dela. 4 mailetan banaturik partaideen adina kontuan harturik, jaiotzak, oholentzeroak eta Gabon txartelak aurkeztu behar izan dituzte gaztetxoek. Idazlanen kasuan 5 maila izan dira. Ohiturari helduz partaideak banaka aurkeztu ahal izan dira, baina baita taldeka ere. Zentzu honetan ez da zaila herriko ikastetxeetako ikasleek atal batean edo bestean lan bat aurkeztea. Joan zen abenduaren 29an arratsaldeko ordu batetan Gabonetako lehiaketen sari banaketa ospatu zen. Lekaio kulturetxean bildu ziren gazteak euren izenak entzuteko irrikitan. Aretoa jendez lepo zegoen. Azkenik eta banan-banan irabazleak euren sariak eskuratzera atera ziren taulara. Sariei dagokionez, bai dirua, bai materiala eskuratu zitzaien protagonistei. Olentzero, jaiotza eta Gabon txartelen kasuan atal bakoitzeko 3 sari banatu ziren. Idazlanei dagokionean, berriz aurkeztutako ikastetxe bakoitzeko 2 lan onenek saria eraman zuten etxera egun horretan. Zorionak guztiei. Aurren lan guztiekin bestetik erakusketa ederra antolatu da Lekaio kulturetxeko areto nagusian. Aurten 19 olentzero aurkeztu direla, jaiotzak berriz 52. Saririk irabazi duten, baina parte hartu duten gainerako jaiotzek